No es COVID, es capitalismo. No es COVID, es capitalismo. Ninguna persona es ilegal. Ninguna persona es ilegal. COVID emeretzia en osasun krisiaren gordinen ambizio ondoren eta gure osasun eta bizitzengatik kezkak larriturik, Barainengo herrigintza egunean parte hartzen dugun auzokide ezberdinek, Barainain dar kopuru handi bateko partitu ditzakeen antzeko kezka eta beharren inguruan elkartu gara. Osasun krisiak ondorio oso larriak utzi dizkigu orain artean. Halako osasun krisiari aurre egiteko gai ez den eredu soziala atzean utzi nahi dugu. Pertsonen, herrien eta planetaren babesa lehenetsi behar dira, merkaturen eta enpresa handien etekin ekonomikoen gainetik. Gure herriko auzokideen interes eta beharrak erdigunean jartzeko ordua da. Kalitatezko osasun publiko eta unibertsala. Zerbitzu publikoen garapena eta subkontratatutako udal zerbitzuen publifikatzea. Garbiketak, eskola jantokiak, zaintza ume eta gazteen arreta, zerbitzu sozialen berehalako indartzea. Zaintza sistema publiko eta duakoa, orokorrean feminizatuak diren oinarrizko lanak balorean jarriko dituena. Adinekoentzat erresidentzia eta eguneko egoitza publiko eta duinak. Gazteon lan prekaritateari aurre egiteko neurriak. Etxe bizitza eta oinarrizko horniduren eskubidea bermatuko dituzten neurriak. Pobrezia eta gizarte bazterketaren aurkako neurriak eta pertsona guztien erregularizazioa. Eskola ikasturte berrien olasiko den argitzea, irakaslengoarengan formakuntza, ratien jaitsiera eta laguntza eta bekak egoera zaurgarrienetan dauden familientzat. 1.400 euroko oinarrizko pentsioak. Bizitzak erdigunean jar ditzagun. Barainainen osasun publikoa txalotu eta defendatzen dugu. Osasun publikoaren alde, no a los recortes. Oh,